Gaurko bigarrengo platera eta azkena, asteko azkena. Gaur, izan berdu, plater, unona, pastatxoak. Kafe pixketegin hartzeko, ez da? Bai, bai, kafia, okolaka, o nahi zunegin. Hori da. Egon pixkatu, zaiak ezan berdituta, lanien hasi baino lehenu. Zagaiak esango izkizuet. Azukria, irina, arbendola irina, arrautza, eta gurina. Listo, zagaiak esan ditut, eta botala esango ditugu gaurko honetan ondo kantitateak. Gurina, 125 gramo. 125. Hori da. Irina. Ez, azukria. Nebiz. Bai, bai, hori bai, azukria bai. 100 gramo azukre. Bai. Hori da. Hori da, gero pixatuta dakau hemen, 250 zemat. 250. 250 irina. Irina. Eta 50 gramu arbendola irina. Eta arrautza hor txen dakauna, arrautza hori xe. Ezta? Hau bat zitu behar da. Hori da, nahaztu. Hori da. Bilakondo nahaztu. Krema bat egiten da. A, krema bat egiten da. Krema bat dana ondo azturrian granulatua nola den. Bai. Mantekin egin landu behar da lehenbizi. Hori da. Eta adibidez, oan esan ditugun, kantitate hauekin, balio diu baita ere igual, zerbait pastel bat egiten marin badu, azpilean jartzeko eta horrela, okazu honetan gorregi gelditzen da. Pasta berize bezala. Bai, ez. Esta, ez. Hau da, pasta bai. Kondo hori da. Eh? Gaurko honetako kantitate hauek izango dira, pastak. Tiakin hartzeko, kapiakin hartzeko, tartan horrela. Tartan azpine mateko damaki humedade gehiago. Hori da. Alkola pixkat, esne pixkat. Esne pixkat, eta honek olako ez zerrez, ez da? Ez lehorra goda, pastatxoa dia. Pastatxoa dia. Erki baba, azuk egiten dituzu eta beti dituzu, hortxe mostra hori gainean, prest, etxean nahi duenak eraman, eramateko moduan, ez da? Kolorio nola kambiatzen nahi dira. Bai, zana, txuritzen. Bueno, ikuste duzu, kolorio kambiatu gula. Bai, bueltaka, txuri, da. Bai. Meningo dugu batidora amasadora kanbiatu. Hori, mutur aldatu, ez da? Bai. Hori, hemen dago nahutxen hartu. Eta irina, arbendola eta danak horreaxen. Dena batien botako jo. Bale. Hori da, nela. Agatikoet, eta listo. Ja. Hori da? Gau puliki, masa inbiar dugu. Garai batian hau dana eskuz egingo zenuen, ez da? Bai, eskuz egin daiteke, baina, bueno, horko unian. Baina, oitu zea oango tresta bai. Automatikota, eta listo. Baina, minin beze makina hundi xugua daukat eta industriala guat, baina, bueno, hau... Kantitatea hundiak izango dialako, bai. Ez da? Honekin ikua da. Alpertuta da. Egon indarra. Hori da. Frantzian, juntzinean ikastean pasteliko kontuak, ara leku berezin batea, o nola izan da? Zaragozan, esan izan izan bezala. Zaragozan, arrozizu, bai, bai. Hor pasteleri batien juten izan, bai. Ikasteatik an, eta bueno. Eta zure oporretan, jaiegunetan, nola juten zinean? Launen artean, atzaldetan, libre dagoen unian lautatik zaita, o sospita, Zaragoza nio jun? Zaragoza nahi nintzen lanien, barkatu. Han bertan zinean ean? Bai, jatetxea, gainez izena getaria. No me diga. Bai, ba. Eta, zagaur egun zabali do baitare, jatetxea? Baitare, irigila daue. Izan, joko ematen dugu herriak, ez da? Bai. Beak ezian getarikoak, Beak ezian getarikoak. Pues hau ja ina da gau maza. Ja, ikustetu libratzen dela, eta... Ezu, ba, jatetxeak getaria bat baino gehiago badaude, Madrien ebazan, eta bai. Bai, Bai. Zenean ebadak hau, Bai. Izan eguk mundu bire emantzion elkanok eta mundu guztian zer gabe, ezta? Hori izangoa. Hemen, ametxen. Ametxen bertan. Irina daukat hemen, prestatua. Eta botako dugu honea? Hemen bertan. Naizu, hori, honera isen bildu. Pili, ondo portatu, bai. Ikustuzu? Ondo portatu? Ondo portatu, bai, bai ditu? Portatzen ez dakar
problemi. Problemi. Beti ondo, beti ondo. Neska ona. Hoi zai izatea, eh? Etxien ez atende kanpo da ernaizela, ozake, kanpo amni beti ondo. Etxian, gero beste kontu bada, baina, bueno. Hau dago, bihuin egin noen. Hau do, mira. Baina, bai, baina laneako, ondo, ez da? Bai, baina ingo zeigu, dana, zailago izan ba. Hoin leiteke... Punto nien dago, ez? Bihuin egin? Bihuin egin, intentatuko dago, baina bestela, zartu pixka kongeladorean. Bai. Eta, gortu izan pixka. Bai. O bihuini xamarra hor. Okerrezu, bihuini hemen, lasain lana. Otzago bali ba hor, errexo lanita. Geo batzutan gertatzen da, ze amaia bea, marmolesko esan ezko gauza betako... Bai, hobe. Onena bea. Arrilla, bai. Lima, hobe. Arrilla, marmola, bai, hori da. Ni daukat hau, hola prestatu da. Zeuk egina da? Bai, ni hainduin nun itea hau material honekin. Bai. Baina hilaiteke bi listoi, zentimetro erdikoa jarri, bai. Listoen gainean trak... Hori da, eta gero danak daka batetik bezaino, altura berdina, beira. Zanon pasai ez du, mesedez, hor rodillo badago, bi forma emateko. Hori da. Emango jo erdia, erdia honekin. Jostalio ematen du, eh, bai? Abira, zebolita. Ingo txu pastak horrekin, eta gero bestia ingo du honekin. Beira, abe gehiago gustatzea eskitea bihotza. Bai, bueno, bi guztetako da. Bai, bai. Ja, bueno, bihotza gabe, osea, pastan da, bere ikutu berezia. Ja, minda gizu, eta mosten jun. Bihotzak ere bai horrela? Zuk hartu, nahi zu hola erditik hartu. Hori da, bato zuikan. Zuk hartu forma. Bale, ba. Eta nahi zu bestalde erditik ere bai, minkuzte du? Ah, batzuk, hori da, gertzen dut. Ni zaiatuko naiz, bihotzak oso osoik. Hori da, hori bai. Listo. Papel berezia. La dejo papera. Bai, bestela pea tengo lista aquí igual. Bai. Así que... Bestela mantequilla te iriña. Eskarra, eskarra te berko itugu, ¿está? La betik. Es, la betik, es, hemen. Ah, horrekin hobeto, vale. Hau erabitzen dut pasteleritan, paleti jau. Eta labia, zenbat, 180 gradutan nahiko, ez da? 180, baina... bost minutua, hamar minutua, eh? Eta nahiko, hau egiten da. Eta beru daudenean daude, buskatu egiten di. Intxu mehar da, oztu arte. Behin atatakoan nahizu esan. Behin atatakoan, itxon behar da pixka postu arte, bestela, buskatu iten da izitun. Eta hau berriro... Hau berri zeiten da amaza, berri bai. Zabaldu, eta berri zein egingo inuzke, ba, beste egin jo, ez da? Hori da. Hori da. Bueno, listo, barrura. Muestra iteko, badeu. Bai, ba, labia dakat prest. Zartu. Baina, zartu. Zer ditzen? Kolore politia hauke. Kolore politia. Bai, koloria, bai, baina barru ere inda, ez da? Bai, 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 bai. Kontuz, kontuz, ha? Hau bak izu berua donian oso errez hausten diela. Bai. Itxin behar da, hostutzeko. Bai, bine hausitzen, hola xena, ez? Beira, ze polita bihotzakien. Bai, rodillo egin eman dion forma. Arrabolarekin. Arrabolarekin. Hori da. Arrabola. Arrabola. Hemendik aurrera, arrabola. Hori da, hauek, osten dien bitartean, norbaitek etorri behar du. Gaurko sorpresa hori zen da, ezta? Hori da, nire maztia. Zure maztia, kaixo Arantxa. Torri. Ondo, ondo. Ondo. Feira, azte guzti elkarrekin ibilia, zu azkenengo gunean etorri zea, ba, etxea antxen atenditzen egontzalako, ezta, jatetxian. Bai, pixkat ondu gean. Hori da, guztua. Guztua. Alkarrekin lanian urte mordo bat. Bai. Lanien ezagutu eta... Gehiegi, zeru irabazi haukat. Irabazi taldak zu zerua? Bai, bai, bai. Hori da, ondo, ondo, ondo.
pasientzia. Baina, behar abede nahi zinor, eh? Hori da, zuk zukaldian jarduten duzu, eta zuk, ba, zen ditzen, hori... Lehen komedorean, eta noan, pues, mostrada lehen, atau eta komedoria eta... Da, da duk ezo mostraria eta egon baitxuak ere, bai, ez da, hori da. Eta, bueno, hankafiak iten, gozariak... Gozariak, eta momentu honetan, bezeruak egiten, karo, lekua berria da, eta konfiantza ematen, bazuen gana juteko, bai, kosaltzea, amaiketako itea, bazkaita eta dana, ez da? Baina, jende oso jatorra eta oso ona, gustora. Langile jendia, bai. Geho, goizo jaikitzen danak, bai, eta... Baina, bueno, guztua juten gira. Guztua, ez da? Bai, bai, bai. Guztua junezkeo, eta logo gauza goxua ginezkeo. Bai, bai. Haze suerte, zeak, zuen bezeroa. Hora, bera, egia den. Beak, guztora bat nahi dituzue, geho, guztora erosuko dube arraia, geho, guipuzko guztira zabalduko dube, arraia ona, freskua, eta humore honean. Bai. Prezilua, bak izue, merkatuen arabera. Arabera, hori da. Hori da. Gu beti perretxe berdina dauzko hau goien, baina, behien. Beraiek di aldatzen duena arraien prezilua, ez da? Bai, bai. Gert, gertu, gurekin delitu, guan, azkeneko platerekin gabe, eta zula zai. Oztu aldia. Bai, nola gortzen dien ikusi. Eskarazko, ez da? Inberri genuen zaila, eh? Hori da, guan apain behingo dugu. Hori da. Bilotza biztan, bilotza bat. Hori da, bilotza bizitzeko eta taneako oso importantia. Hori da, dotore, dotore. Gero ikusten dut, zuk laguntzen duzu poltsatxuak egiten. Bai, pasintziakin. Pasintziakin, bakoitzian, iru lau jartzen dituzue. Bai. Eta gero, banan-banan itxi. Eztutu pixka. Eta antxe mostra hori eskinean, norbaitek eraman nahi baren daritu. Hori da. Horrez. Hori da. Hori da. Eta, eta goxua. Guztora eramaten dituen, bai? Ba, esaten goxua dela. Hori da. Hori da. Gazatu berkozu bat. Hori da, baina oraintzen gure xefaren azken ikutuak ezan, eta tastatzeko prest, ez aldabe beruegi. Bueno, aukeran bai, aukeran bai. Ba, gure xefaren azken ikutuak ezaten dituten bitartean, ostuko dira eta bere ala nator. Gurina eta azukrea, nahaztu eta ondo irabiatu. Irina, arrautza eta arbendol irina, gehitu eta guztia nahaztu. Orea, mai gainean eskuekin landu. Arrabolarekin zabaldu. Moldeekin forma eman eta labean sartu. Hori da, Imanol, tarantxa, azatzeko prest. Ez eta azbatu zein hartzen duten, danetatikan. Bihotzen forman bat, seguro. Hori da, behila botata dakat eta hoxen behin izango da. Intentzio hona da, markitu baino. Bai. Intentzio egin bakarrik ez da denikoa, eh? Bitartian esan zuen elbidea, telefonua? Ba, autopistatik, oiazunko zabidan, zentro komerzial aldea, biharren rotonda eskubita. Errekatxoa pasa eta ordo merkali hartonta, gaine seinalizatuta dago. Hori da, eta telefonua? Behatzi lau iru, lau behatzi, iru utza, bi utza. Hori da. Eta gogoratu, goizetan bakarrik lanite deula, atzaldien jairuretan, goizetan bakarrika, mire goizeko lautako martxan. Bai, lautako egitea. Guardiko ordu bat arte, badi, imagina ordu, ez da? Irurak arte. Irurak arte, mire goizeko lautan azita, amaika ordu, ja. Bai, bai, bai. Hori da, badi, ordu bak, ez da? Bai, negatuta jatzen gara. Hori da, Arantxa, agurtu zure bere soroak. Bueno, tanean eman, eskumunia dena itortzen dien agri, eta, bueno, han ikusiko gela, eta eskerrik asko. Hori da, badak izu ez aukera da hone, gozaltzeko, amaiketako egiteko, eta bertan goizo-goizo irura bitartean bazkaltzeko. Animatu guztioi, merkau gertzunea jotea, eta bertan dastatzeko, aste guztien ikusi ditugun plater guztiak. Eta bukatu, holako pasta goxo egin, ezta? Eta gero, etxean nahi behar inbade dituzu eraman, baitare. Aste bukatu dugu, ondo egin, eta horren arte. Lan pilo bat egin dugu egunero, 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 eta amaitu da, zer esa, ezta? Bai, bai, ondo. Ba hori da, ba agurre zan bitioi, eta zerra izan dara zuekin lan egitea, eta beste bat arte. Urrun arte, nahi zen arte. Jarraitu tope lanean eta altza merkabi hartzun, ez da? Hori da. Hori da. Baguaz, datorren azte arte zuei, eta norretorriko gote den, ba, hori azterenia jakiten da, badakizue. Bueno, adio. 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 Adio.